Eusko Alderdi Jeltzalean inok ez da bere burua aurkezten kargu baterako eta ohitura horri jarraituz enaz ni, horretan hasiko dana. Eta galderari eutziz bebai esan neike azkenengo asteetan, bai Bizkaiburu Batzarrari, bai Euskadiburu Batzarrari, bai familiari eta baita inguruko lagun eta beste kolaboratzaile batzuei adierazi dautzi edala, datorren 17an hasi eta azaroako 23an amaitzen dan prozesu horretan, hor bukatuko dala be bai, Bizkaiburu Batzarraren aurrean, Bizkaiburu Batzarreko presidente moduan egindo dan ibilbide hau. Beraz, bukatutzat emongo dut bizitzako sasoi hau. Profesionalki eta bizitza partikularrean ere, sasoiak egoten dira, gauza ezberdinak egiteko, eta Bizkaiburu Batzarreko lehendakaria izateko sasoi hori ere, bete egindot, eta beraz, beste batzuek eukiko da behemetik eta aurrerantzean bide hori egiteko aukerea. Beti danik esan dut, nire ofizioa ikusentzunezko munduan izan dala beti danik, 25 urte egon naiz lan hori egiten, gogotzu eta pasioz egiten nebana eta faltan ere bota dudana. Naiz eta Bizkaiburu Batzarreko presidente izatea, benetan izan da plazerra baino gehiago ore bat, beti sentitu izanaz, iaia 12 urte hauetan oso lagundua, jentearen laguntza izan dut eta jentearekin batera egin dut bide hau. Beraz, gogotzu esan nahi bai, etorri daitenak eukiko dauela laguntza hori berarentzat. Sasoi bat amaitu da eta bizitzan lanean jarraitu behar da, tanik berriro ere nire ofizioa, nire betiko lana horreri utziko dautzat eta ikusentzuneko mundura bueltatuko naz.